zorionak garaipena zuretzat Sopela udala sari honetan, benetan lasterketa eroa izan dana, ezin genuen ulertu nola ze joan lasterketa. Bueno, eskerrik asko, oso lasterketa gogorra ez, atake pila bat egon dira, taldekideok denbora osoan aurrean egon gara, eta bueno, benetan esan taldeak ikaragarrizko lana egin du azken metrotan, eta beste garaipen bat. Zuek gai izan zarete lasterketa ulertzeko? Bai, hori esan dudanez ez, lasterketa oso eroa izan da, jende asko erasora jokatu du, baina bueno, gure kartak ondo jokatu ditugu eta hori, garaipena lortu du. Indartxu esprinia? Bai, bueno, lasterketa hau buruan nuen, ze hori, sprint moduka zen eta ondo atera da. Zorionak. Eskerrik asko.